Valley hails from the great state of confusion. In the army, he was a major disappointment. Egunon! Bueno, gaur, altzabala oso goz, Diego Iseko Zazpirak, eta joan biara Toronto arte, eta nagabi dugu kotxie, sortzi terdizek baino lehen. Eta hori egin aurretik, joan bigara, joan gara, buruz eta zinera, lagakotan itxasne eta maleta guztizek, joan gara kotxi voltatzera, eta gero joan gara zinesta zinera. Eta gero han, daukagu autobusa atzaldeko 3:00. Orduan ez dakigu ia maletak nun laga ditugun, bestean itxen gugu estazioen 6 ordu edo. Hori da, buena. Now he's pulling a push broom at the inconvenience store, and he had never heard speaking in tongues, only screaming and wailing guitar. Bueno, itxasne, erorte, no kotxe lagatela. And he'd do most anything to get that feeling in his heart. Sortzirak eta 10 eta lagabi del kotxe sortzi terdizek baino lehen. Thinks to himself, but it doesn't feel right till he Sortzirak eta 25 kotxie ja ondo lagata, beraz, gaurko ja dugu oin. Txain, Oin juminaz itxasnen gana, dagoela busta zinuen, dauket ordu erdi edo, maleta gazbadana, baina bueno, ingo gugu. singing to strangers every night. When it's cold, she wears a mitten and a glove. She says, Jesus, what's Segun dando. Bueno, topa dugu hemen estazioen takilla batzuk, horren lagako guz maletak takillan, eta goi ematera buelta Torontotik, zaudatu 6 ordu ondino autobusa heldu arte, orden emango bueltatxua Torontotik, ikusi Torontotik joan esan guratxuena, eta gero bat horri barri autobusa hartzen. God is just love, that she feels just like an angel, stuck on her back down in the snow. But she's not scared, she will shoot you with a glance. And if you look her right back in the eye, you'll see infinite road. And she'll do most anything not to feel so alone. So she sings. Bueno, Torontotik bideo ziren, bagoz ja hemen bus terminalien, eta oin maletak hartu, da ordu baten edo, buse hartu, da familia berri txasagutzera. But she never feels right till she's singing to strangers, singing to strangers every night. Ikusten dauzen etxiek, txeia hurbil gauz, eta emoten daudela leku dirutxue, orduan igualtu gatzakako etxe hon bat. Heldu gara etxera ia, eta hau da elogaletako bat, eta bestie da hau, baina hoge hau da super inkomodia. Horren pentsatu dugu igual ingo dugula lo bisokatela hoge horretan, zer asko inkomodo. Eta bueno, ongara familia horretan, eta da ama dela Abi, aita da Scott, eta gero dauz bi seme, 10 eta 7, izenako niño, ez ditxo hasi. Eta momentu ez da ematen lan asko inorreko unik, baina gehixen bat da umiek zanju. Umiek zanju, esan duzku, eta janari zein behulentzako, baina esan duzku, janaria nahi dozuena. Eta umiek zein aldabe edo, ezin dabe egin edo. Ez dago, egin aldabe nahi dabena. Usto eta azte gure zure jungo direla ama eta eta kanpora, eta lakozko ez guri bise bien, eta dia biseko porrak ere bentu, baina bueno, ia zeitzen.